ez dira guardianeko langileak, hori badakigu, baina ez dakigu teknikariak diren, ingeniariak, ez dakigu. Orduan, horregatik delegatuak barruan daude, delegatuek ere egingo dutena da barruan dauden langileak lagundu, beraiekin egon, eta ikusiko dugu zer den gertatzen doana, baina momentuz hori da dakiguna. Eusko Jaurlaritzak atzo bilera bat egin zuela industria sailetik guardianekin, adostasun batzuetara heldu direla, baina hori ez da komitearekin konpartitua izan, ez da egon bilerarik Eusko Jaurlaritzaren eta komitearen artean, eta horregatik atzo hartutako erabakia ez da plantillarekin zerbait adostua, ez da planteatzen prozesu bat non bermeak dauden, eta orduan gu mantentzen gara hasierako postura horretan. Labea gelditzen baldin bada, ez dakigula ze aukerak egongo diren, orduan Mikelek esan duen moduan, gaur hemen planto egitera, protestatzera gatoz, esateko, hori, guretzat ezinbestekoa dela, egiten dena lehenengo komitearekin konpartitua izatea eta komiteari informazioa helaraztea, eta bestetik ez dugula onartuko 171 lanpostu suntsitzea eta horrek eskualdean dakarren lanpostu eta desindustrializazioa ematea. Esan ere, zer gertatuko den gaur ez dakigu, bakarrik komunikatu bat daukagu, eta hemen aiderazi behar da, zeinek ezagutzen duen labearen egoera, labea zelan osteak ekarri dezakeena bertoko langileak dira, labekoak. Eta baita ere prebentzio delegatuak, eta baita ere greba komitea, goratu behar dugu. Naiz eta greba bihar hasi, greba aurrebiztatu da dago ostiraletik, eta greba komitea hor dago. Inor ez da dirigitu zentzu horretan, elkarrizketa bat eta arrazoitze puntu batzuk trasladatzeko greba komiteari. Orduan, guzti dugu prozesu guzti hau era irregular batean eramaten ari dela.